Oran egunon Laurent, Egunon, bai, untsa, ziek ere? Bai. Lehenik presentatzen zira fite-fitea? Bai, ordean Laurent Iturralde, eta hiutan oita hamasei urte baditut, bunuzen sortia. Orain erriko lehengo eta orainko bizia aipatuko dugu. Erran diguzu ukina zinela. Ukindiaren egoera lehen aipatzelan zen daukuzu? Ukina, ordean errandut aprendizkoak inan itiela, eta gero etxena izan iz aldeat lanian, Artean Ahmada indut, eta gero etxen plantatu, eta biztan dena, esposatu niz Frango Gazteik, eta etxena izan iz beti lanian, eta leheno bagindien transport, jendean eta karrak eta bagintien jendean ibiltzeko. Eta hori finitu delaik hiutan oita hamajian, 1950 erosi du boilanderiat Dona Paulen. Aitak erosi zien boilanderia. Eta ni joan iz Frango fite hango turna den itea. Dona Pauloko itzuliak eta nik iten itien hango turnadak, hamar bat herri. Eta ugia egiteko noren igina hartzen zenuten? Ordean baziren eta 2 minutier baino Dona Paulen, eta besteat Donibane Garazin. Eta gu eginten ordean horiekin lanian. Ordean zen gauzat, memento hartan trukada marxan zen. Erran nahi bitu laborari etxetan ogi bihia iten zen. Eta ogi bihia hartzen gindien, trukadan guk ogia emaiten gindien eta hek ogi bihia. Eta guk ogi bihia horrekin irina okaiten gindien. Minuti irain ganik. Odean, trukada bazen hori luzaz, aizan gira hola, ni hori niz, beden 7-8 urtez. Eta gero, hori bahatu zen, ogi bihia laborariek ez zuten gehiago egiten, eta plantatu zien harto iten hasi zien. Eta ordean etzen gehiago trukada bahatu zen hor. Etzen gehiago ogia saltzen gindien eta bahatzen zuten laborariek. Eta ere bunuzen badela eiera bat badakigu, eiera horrekin harremanak bazintuzten ogia egiteko edo ez? Ez, eiera hortan laborariek ogi bihia edo hartua emaiten zuten eta sortut heekin zenari guk indien eginten pasatzen hortaik. Guk errandutan bezala 2 minutiek eta pasatzen ginten. Ogiaren presoaren aldetik aldaketak bazirela ohartu zira edo ez? Etzen eta izan da presioa eta egin dien nola errameaut egun presioa egiten da, hein batian bena jaleik ogia biziki beste gauzen gisa, biziki goiti joan dira eta biziki kariotu da. Ados, nik ez ditut gehiago galerarik. Metxi bai erraiterik elkarrizketa hori egiteko eta adio. Mil esker zier.